abstentzioa nahiko altua izan dela. Ikusi behar da, 1983az geroztik modu konstantean igotzen ari den fenomenoa dela, eta azken hauteskunde hauetan nabarmena izan da, bai Frantzia osoan eta baita Ipar Euskal Herrian ere. Gorakada nabarmena ezagutu dutela, bereziki Lapurdi barnekaldean eta Lapurdi hegoaldean. Ikusi du nola beherakada bat ezagutu duen, hainbat udalerritan, Baionan eta Hendaian nahiko emaitza duinak ezagutu ditu, baina hala eta guztiz ere ikusi da Frantzia mailan dagoen giroa eta François Hollandeen gobernuaren politikaren kritikak desgaste bat suposatu duela eta horrek ere eragina eduki duela emaitzetan. Gorakada leun bat ezagutu duela eta horrek nahiko posizionean kokatu duela hainbat udalerritan.